errealitate virtuala denon ahotan dagoen gaia da, baina askok jakingo duzuen bezala, oraindik ez dakigu oso ziur ze etorkizun izango duen. Eta horri buruz pixka bat hitz egin alizateko, hemen ditugu gurekin, Patxi, denok ezagutzen duzuen youtuberra iPatch. Kaixo. Arratsaldeon, eta Iban, gamer hauntxiko editoretako bat, eta artikulo idazle sutsua, nola baita esateko, ez? Atxaldeon, Patxi. Bo, lehenik eta bain, probatu duzu errealitate virtuala, ze esperientzia aukitu zuen oraingoz? Nik esan barra, elkarrezketa ontara, mai inguru ontara etorri nintzela, probatu gabe, beraz. Nik itzein gode pixkan, nik uste dudana izan daiteke errealitate virtuala, baina ez. Nia etzeko kasu baten nago, ez dut probatu, ez da urrundik ikusi ere. A ber, behintzat, kanbotik ikusi da ze iritzi duzuen, nire kasuan adibidez, bai izan dut aukera probatzeko PlayStation VR, eta Oculusaren bertsio zar bat. Ez dira bertsio berriena, baina, bueno, ideia bat egiteko bai balio izan diate. Ez dakit ezagutzen dituzuen prezioak galdio agunak, nondik handi joazen? Ez baino, seguro ez dira oso merkeak, ez da? Ez dakit prezioak, baino, entzundu anatik, garesti. PlayStation VR aterako da 400 € ingurutan, eta Oculusa 750, eta HTC Vive dela Steamen bertsioa 980, uste dut geratzen dela bidalketa eta guzti. Buah, garesti, beraz. Oso garestia, oso garestia. Eta nire ustez hori izan daiteke arazo nagusienetako bat, ez? Ez dut, ela prezio bat, ba, merkatuan azkar sartzea albidetuko dietena, zuek ze uste duzu horri buruz? Bo, nik uste dute teknologia hau berbat azta, apurtxo bat aurreratu egi dagoela, ez da? Behar bada hemendik eta ba, teknologia hau edo merketuago, bai, egongo denean igual interes garri joneteke, baina egun, zel ikusten dute zerbait masibo izatean, ez da? Ze, azken batean teknologia bat demokratizatzea, ez da? Oso importantea da bere narrakastarako, eta ez izatea zelik, pues, aberatzen kontua. Bai, nik uste dut, agian azkarregi joan izan dugula eta azkarregi sartu direla merkatuan. Hala ere, ni uste gaur egun desberdintasun argi bat dagoela eta demokratizazio hori behar den arren. Ni uste youtuberren fenomeno guzti horrek ere ingo duela nolabait ikusgarriago izatea, ez? Hau, ez da garesti izan, youtuber askok ba, aukera dakate doainik lortzeko edo bueno, bere lanagatik lortzeko. Eta horrek igual beste, bueno, eragina eduki dezakela demokratizazio horren aldera, nik uste bintzat. Hori ez da, batele demokratikoa. ez, baina ikusgarritasun hori lortzera eta, bueno, pixkat... Bai, egongo da jendea, YouTubeen ikusi duelako bakarrik, ja, ba, pentsatuko duena erosi edo ez erosi, nahiz eta hasiera batean prezioak atzerantz bota, ez? Agian, bultzada ekstra hori erabilgarri izan daitekela, jende gehiago erosteko. Edo, guztiz kontrakoa da, esateko produktu hau nik ez den nahi, oza, ez da, nik espero detena. Hoi ere ezin daiteke nik uste. Oandik, demostratu behar duela, ez dela bitxikeria bat. Bai, zerbait edo geratzeko, ze atorri dela, ez dela moda pasajero horietako bat, ez da, ze hau gainera bideojokoen munduan edo askotan ikusi dugu, ba, mugimenduarekin kontratzen dien aginteak, hiru dimentsiozko zea, ez da, ematen zuela etorri zirela geratzeko eta azkenen ikusi dugu, pues ez dela holan edo behintzat ez espero zen moduan, orduan, nik uste dut, honi gainera gitu behar dugu, benetan garestia dela eta horrendik pues, gauza asko ditura demostratzeko. Leno, entxe bertan aipatu duzu mugimenduen kontrola, eta nik uste dut Wii-ak oso ondo egin zuela hori. Sortu zuen mugimendu kontrolarako fenomeno bat, eskaintzen produktu merke bat, eta familia osoaren zat errex erabiltzekoa. Eta nik uste dut, errealitate virtualak hortan egin duela katxa, ez? Argi dago Oculus eta HTC Vive, PlayStationa ez hainbeste, oso produktu onak direla, eta oso bereizmen ona dutela, teknikoki oso onak direla, baina hori agian hobeto izango litzateke apur bat txarragoak izatea, ba, merketzearen alde, ez? Agian oso produktu luxuzkoa sortu dutela azkenean nahi gabe edo nahi eta ezakit. Nintendo zera aipatu duzunez, ez da, pues, Wii atari, dakizunez, Nintendo, bueno, lako saiakera bat egin zuela aspaldi, ez da, Virtual Boy delako horrekin, ez da? Eta, bueno, pues, bueno, izan zen sekulako porrota, zera guztietan, ez da? Eta egin zen asteritatako bat izan zen, ez da? Jendeari zaila gustatzen, isolatuta jokatzea. Eta nahiz eta multijokalari aukerak eman, eta nahiz eta zer azken batean nik uste dut jende asko uste duela, edo jende asko erantzat hori izango dela atzera eta egiteko arrazoietako bat. Ba, nik uste dut justo kontrako izango dela benetan, Jokoen inguruan iritzi bat ematerik. Jokoen inguruan, ez joku estilo eskainiko ditu, ez? Berak esan duen bezala isolatuta, edo... Nik uste benetan arrakasta dukiko duela, multijokalariak sortzen dien puntutik aurrera. Oda, nik beti imaginatzen, eta lagun asko ekin komentatu dugu, eta izan ditzakeen laizu arrizkoa, imaginatu jolastea MMO batean, zure lagun guztiekin, eta realitate virtualean sartuta, eta benetan
beste, osea, MMOen esperientzia beste pauso bat aurrera goera matea, eta benetan RPG puntu hori ere zuk pertsonalago sentitza, ez? Nik uste puntu horretan, bai hitz egin izango dugula benetan... Joku sozialak lehen pertsonan bizitzea bai, ez? Bai, benetan sozializatzea jokoan erabilea. Ba, interesantea dela ezin ukatu, ez? Bai. Oso. Eta adibidez, hildo honetatik jarraituz, Sonic bere azken konferentzian erakutsi zituen joku gehienak ziren salako jokuak edo egongelako jokuak, ez? Ba, etxean kasko bat eukitzeko eta inguruan ere jokalariak eukial izateko, ez? Erakutsi zuten jokua da, realitate virtuala pertsona bakarrak eukitzea eta bera dela alien bat eta beste guztien helburua dela alien horrekin bukatzea, ba, lurra konkistatu aurretik, ez? Agian ez da bakarrik aztertu behar VR-erekin jolasteko baizik eta baita ere VR eta kanpoko jendearekin. Ez da guztan duzu, alako adibideren bat? Agian Keep Talking and Nobody Explodes ikusi duzu? Bai, adibidez, hoi... Igual joko berez VR-an ez luke funtzionatuko, baina, bueno, kontzeptu bezala nik uste benetan interesgarria dela, ez? Keep Talking and Nobody Explodes, horrela azkar-azkar esplikatzeko da bomba bat daukagun joko bat, eta jokalarietako batek bomba ikusten du, eta beste batek ikusi gabe, baina dauka manuala nola desaktibatu. Orduan, bomba daukanak deskribatu behar dio, zer ikusten duen bomban, besteak argibideak emateko nola jokatu, ez? Eta hori, errealitate virtualarekin jolas daiteke, momentu honetan, eta hori, zuk bomba ikusten duzu, baina manuala ez, eta berrezu norbaiten laguntza, ba, desaktibatu alizateko. Horrelako joku asimetrikoak izan daitezke bideetako bat. Ba, ez da, bueno, zera, gogoratzen dute aspaldi edo atera zela hori Game Boyekin jokatzeko eta GameCubearekin eta holako antzeko zera esperientziak edo, ez da, hombre, ez da gauza bera, ez da? Bai, baseguen, zera, Pac-Man bat gogoratzen dute, ez da? Oso, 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 ez dakit jokatu zuen, Pac-Man VS. Ez, nik egia zain. Pues baseguen, pues, bat zen Pac-Man eta besteak eta mamuak eta, karo, Pac-Man zenak ikusten zuela pantalla atxoan, ez da, pues, bueno, mamutxo bakoitzak basituen berezera, eta orduan gauza da bakoitzak zuela bere Game Boya eta pues, altzeko zerbait edo interesantea, eta horrek egesan funtzionatu zuen, ez? Claro, zer punturaino, ez da? Zer punturaino izan daiteke zera kaskoaren barruan sartuta egotarena. Ba, ezken finean zer punturaino egin esploratzen VR-a eta ez ja jokoak nola egin multijokalari hobeak, ez? Azkenean, igual VR-a puntu bateraino bai dela aitzakia bat, ez? Gauza berriak esploratzeko. Bai, nik uste eskainiko duen abantaila handiena izango dela generoak berriz tasmatu beharko direla. Ez duela balio artea horrein arte daukagun jugua, eta benga, kaskorako jarri eta listo. Eskatuko du gauzak berriro diseinatzea, kontrol guztiak berriz talantzan jartzea eta dena berriro diseinatzea zerotik. Eta hori da uste daukan gauzarik interesgarriena, ez? Etorkizunela begira. Eta horrein, etorkizuna aipatzen dugula, galdera oso argia da. Zer etorkizun dauka VR-ak zuen ustez? Epe laburra, epe ertaina, epe luzea? Hala, horrein dikez, eta gero bai, horrein bai, eta gero ez. Epe laburrera, ontsa bertan nik ez dut ikusten. Esan duen bezala, prezioak oso garesti dira guen dik ere. Eta bidea dagoen horren, gaur egun ikusgarritasuna lortzeko prezio aldua izan arren. Epe laburrera nik ez diot, arrakastan dik ikusten kontsumitzaile arrunten den. Hala ere, epe erdira prezioak jetxita eta benetan joko esperientziatik aratago doazen jokoak sortzen hasten direnean, orduan bai itzen genezakela nik uste VR sendo batez, ez? O gelditzeko etorri den VR batez. Ikuste dut, geratuko da gure artean zerbait berri eskaintzeko gai den heinean. Osea, benetan, zuk esan duzun, ez da egokitzaren atalan, egokitzean pentsatzen dugun bitarten ikuste dut ez duela aurrera egingo, ezta? Orduan benetan demostratu beharko du ez orain arte hau ezin izan egin eta soilik orain arte egin duguna baino beste mundu batean, ezta? Baizik eta begira, genero berriak, ez dakiz zer berriak, ez dakiz zer. Eta orduan ikuste dut jendeak edo ikustean benetan zerbait berri egiteko eta jokatzeko eta gai garela, pas. Berba da horretan izan dezake. Eta hor erronkarik handiena ez dago kontsumitzaileen gan, maizik eta bideojokoak diseinatzen dituztenen gan, eta bideojokoen enpresen gan, beraiekin barute benetan, eseri eta guazen pentsatzea zer egin dezakegun, hau izateko bomba bat. Ze joku mota ikusten dituzue egokien, errealitate virtualean eskaintzeko? Nik uste duela gabe, lehenengo pertsonan dauden jokoa direla, azken fina, immertsio hori, lortu dezaketenak, ez? Adibidez, nik beretan jolastuko noke survival bat, deizetan zeko bat, edo lehenengo pertsonan eta VR-ekin, nik uste esperientzia bat izan daitekela.
lehen aipatu hemen meioak, FPS-ak... Gehienetarik ikusten den jokoak beldurrezkoak dira, eta nik beldurrezko jokoekin benetan ezin detela, oso gutxi jolastu dut, eta oso ezkin pasatzen dut. Eta ikusten dut bide hori oso erraz hartu duela, ez? Eta esan beldurra sentiarazteko inmertsioa bestelakorik ez dago, eta erabiltzen ari dira horrelakoak. Beste adibide argi bat, orain autojokoak moldatuko dituztela, ba, lehen pertsonan jolasteko, volantearekin edo kontrolezko mugimenduekin. Hori interesgarri iruditzen zaizue edo gimmick bezala ikusten duzue eta saltzea derrigortzeko trampa bezala? Ezkia, egia zen, lehenengo pertsonatik at... Komplexua da. Osea, VR hori delako hori zain imaginatzea, ez bada, ez dakit, igual estrategia jogotan jainkoa bat zarela, jainko bat zarela, edo lako rolloren bat, edo ze hartzeko eta pertsonaiak eta mugitzeko aukera duzun, edo egia zen, kostatzen zait imaginatzea, oain arte aipatu ditugunak, ez da, oietik kanpo dagoen zerbait. Bai, adibidez, Uncharted bat, VR batean, Komplexoa da, osea. Guztiz nago, ez dinda hartu besterik gabe, eta jarri zu goidik ikusten, eta jokoa berri berri. Baina, oida baita erronka ez, da, uf hori nola baita gainditzea eta esatea babitu. Uf horren aurrean guk proposatzen dugu hau. Eta guztan dezu estudio hori esan dezakena? Hau da, nire proposamena eta horrek aurrera egingo duenik? Nik, bat esan behar banu, Balbe esango nuke. Noski. Baina... PC Masterbase. Bai. Baina bakigu Balbek azken aldian ite ditugun jokoak direla zero patatero. Jokoak ite ditu? Horrexeatik. Half-Life iruren esperantza galtzen ez baldin badugu, jokoak ite ditu bendik. Zuk, enpresaren bat edo talderen bat okurritzen zaizu? Ez, bueno, ez egin, hombre, seguro Nintendo hori zabetu okurretuko zaiola, bai. Berdina neukan moda, ez, ziur, bat emateko animaduka proposamen bat etxe guztietara, errealitate virtuala eramateko hori Nintendo izango da, ziur. Hasiko gara, dudarik gabe, pues ikusten Super Mario VR, Pokemon VR, Metroid VR, Metroid bat, lauz esango litzateke. Beira. Osea, VR horretan, bai. Pokemon VR bat ere, nengo pertsonan eta, Bikaina litzak, Pokemon botata eta... Egune esperimentatzen dabil, ez da, esearekin, telefonoekin, eta bai, Pokemon mobidorekin, ez da. Pokemon Go. Horrek ere maien guru baterako ematen du. Aterazuten trailer bat oso epikoa, eta gero azken hiru segundotan ikusten zen benetako gameplaya, eta... Ui, ze tragedia zen hori, eh? Igual benetako etorkizuna dago zera, errealitate augmentatuaren zera horrekin eta VR-aren arteko nahiztura baten, ez da? Bai, izan daiteke, errealitate zabaldua, ez, deitzen zaiona. Hori da, hori horrek ez du esan nahi beste errealitate batean sartzen geranik, esan nahi du inguruan dugun errealitatean elementuak agertuko direla, ez? Eta adibide argiena Microsoften HoloLens edoiek, erakutsi zituzten feria batean, agertzeko, etxetik agertzeko Skypeko deiak, eta ez dakit zer erabilera izan dezaken hortik aurrera, baina, bueno, ideia polit bat ere izan daiteke, hori, Pokemon Go-ren hildotik jarraituta. Ba, bueno, horrela utziko dugu, baina bukatzeko eskatu nahi izot bakoitzari esaldi bat, VR-aren etorkizunari buruz. Nola, esango zenukete labur-labur, zer daukagun hemendik gutxira. Patxi? Uf! VR-a etorkizuna izan daiteke. Izan daiteke. Momentuz ez da, baino izan daiteke. VR-e etorkizuna izango da, zerbait berri eta demokratizazio horrekin edo lan egiten jarraitzen duen heinean. Bestela, ez da izango. Ba, hemen, bai dugu iritzi argiak, eta horrengo zorrola utziko dugu zuek, zuen iritzire bat baldin badakazue, argi dago jakinara ziguzue, eta idatzi iruzki bat dago YouTube-en ikusten ari baldin bazterat, edo alakoren bat, eta hemen utziko dugu horrengoz, eta beraz, urrengo programa arte agortuko ditugu gure ikusentzuleak. Ondo da. Ba, mila esker, hemen egote batik, eta beraz, mila esker, zutik.